egin nahi genuke une batez. Gorazarre kutxun bat egiteko. Zuei ikasle zintzo, zein guraso jator eta gure eskola komunitate osoari berri bat luzatu nahi dizuegu. Aurten gure bi gazte jubilatzen zaizkigu. Marian, haurrezkuntzako gure irakaslea, eta Martin, gure administraria. Marian, 23 urte daramatzazu, 23 urte daramatzazu Flemingen. Arroako eskola bera, zuk zeu estrenatu zenuen. Zer ez ote duzuzuk egin Flemingen alde. Denon izenean, jakin ezazu, zure sormena eta lanerako grina eredu izan direla eta izango direla aurreratzean ere guretzat. Zuk gure txikitxoei eman diezun maitasun eztia eta sarri askotan sorrarazi diezun irrifar gozoa zure bide lagun izan daitezela ibilbide berri honetan. Agur lankide, laizter arte adiskide. Martin, nork etzaitu zu ezagutzen gure eskolan? Fleming ikastetxea, bai ezan? Bekak, Martin, honako material hau erosteko, ba ote dago dirurik? Martin, fotokopia gailuari tonerra aldatu behar zaio. Martin, ordenagailua ez dabil, Martin, zaratari gabe, premia non, Martin, han. Ezin ahantzi, detailez, efizientziaz eta diskrezioz betetako hainbat eta hainbat jardu. Non zainduko gaitu zuk beste? Izan zoriontsu, Martin. Eta amaitzeko, Marian eta Martin, eskola komunitate osoak bertso pare bat kantatu nahi dezen.